Ondoren, prestatu behar dira bebai, geuk zelako galderak egingo dizkiogun elkarrizketatzaileari, bai? Esaterako, prestakuntza planik balduzue langileentzat, bai? Edo promozio politika dagoen, edo aipatu berri duguna, ez? Epe luzerako kontratazio bat izango da, aisialdirako tokiri badago, hau da, badago kafe hartzeko tokiren bat, badago bazkaltzen geratu behar bagara egun batean edo badago tokiren bat, bai, eta gainera horrela galdetuta, inkluso eman genezake inpresioa pres gaudela lanaldia, baino apur bat gehiago lan egiteko, edo, bai, aparkatzeko tokiri badago, eta gero oso importantea da jakitea selekzio prozesu hori noraino luzatuko den, ez? Da, elkarrizketa bukatzen danean eta esaten digutenean, bueno, deituko dizugu eta gero ez dizute deitzen, jakiteko zenbat denboratan zehar egon gaitezken itxaroten, edo ez, edo amore eman behar dugun eta lana beste toki batean topatzen saiatu, ezta? Lan elkarrizketari berari dagokionez, eta ja sartzen gara lan elkarrizketan bertan, izan daiteke formala edo ez formala, edo zorrotza edo lagun artekoa, ez? Zorroztasun maila etorriko da, sortzen den langiroa edo, zelan girotzen den gela, zelan girotzen den espazio fisikoa azken batean, eta nolako galderak egiten diren, ez? Normalean galderak beti izaten dira irekiak. Pentsatu behar dugu, elkarrizketatzaileari interesatzen zaiola elkarrizketatuari ahalik eta informazio gehien ateratzea. Beraz, nola esateko, elkarrizketatzaileak hitza eman nahi dio elkarrizketatuari berak hitz egiteko. Bai, zentzu horretan, normalean galdera irekiak izaten dira. Galdera itxiren bat edo ager daiteke, baina ez da ohikoena. Giroari da, espazioari dagokionez, izan daiteke presentziala, ez presentziala, gaur egun digitalizazioak aukera eskaintzen digu bideo elkarrizketak egiteko, izan daiteke ohikoena aurrez aurre egitea, eta inoiz ere izan daiteke telefono bidez, baina ez da bat ere ohikoa. Gero lan elkarrizketak partaidei dagokienez izan daiteke bakarka edo taldeka, bai? Normalena izaten da bakarka elkarrizketatzaile bat eta elkarrizketatu bat, baina badaude kasuak, non egon daitezke elkarrizketatzaile bat eta elkarrizketatu talde bat, esaterako talde elkarrizketa, elkarrizketatzaileak galdera laburrak eta egiten dizkien elkarrizketatuei, edo izan daitezke talde dinamikak. Bai, nun dinamizatzaile badago, egoera bat planteatzen zaio talde bati, eta usten zaie, eta dinamizatzaile, edo inkluso hirugarren pertsona batek, behatzaile lanak egiten dituen. Hori ohikoena, esan bezala, elkarrizketatzaile bat, eta elkarrizketatu bat izaten da, eta gero egon daitezke bai, elkarrizketatzaile batzuk, eta elkarrizketatu bat. Bai, hori izango litzateke epaimaila.